Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, maiatzaren 30ko arratsalde honetan, eta ongetorri berriro ere gure saiora. Asteazkena da eta gaur musika eta antzerkia izango ditugu mintzagai. Alde batetik gaurko bi elkarrizketetan antzerkia edo antzezlan kontuak esan bezala. Alde batetik Ainhoa Ruiz aktorea etorriko da, pasaden astean Zitadelan jostaketan zikloari edo programari euskarazko umeentzako euskarazko ikuskizunak eskaintzen dituen programari hasiera eman zion Pizpirinaren goiz edo jardunaldi osasungarriak antzezlana, eta Ainhoak parte hartzen du horretan, eta gero emango digu informazio guztia zenolako ikuskizuna den, hemendik aurrera ere agendaratuta daukatelako. Beste leku batzuetan eskainiko dute ikuskizun berbera, eta horretaz gain ere Te Diferentzia konpainiari buruz, bere taldeari buruz, xehetasunak emango dizkigu. Ondoren Jaione Urtasun eta Xabier Flamarik etorriko dira, biak aktoreak dira ere, eta bihar Kondestable Jauregian ikuskizun bat aurkeztuko dute. Zein, 3 aulki 3-rendako. Gehiago jakin nahi baldin baduzue, ez galdu geroko elkarrizketak. Baina horren aurretik egunero egiten dugun moduan, Iruin herriko hotxetan beste eduki bat izango dugu, eta gaur tokatzen dena musika edo kontzertu bat izango da. Izan ere, gaurko saioaren amaieran musika on izango dugu, orduan ikusten duzuen bezala, antzerkia eta musika izango dira gaurko protagonistak. Gero aurkeztuko dizkizuegu, xehetasun guztiekin zeri buruzkoak izango diren, orain paso eman behar diogulako gaurko efemeridei. Hogeigarren mendeko bi efemeride ditugu gaur. Lehendabizikoa 1915 urtean. Turkian armeniarren ondasunen desjabetzea, deportazioa, bortxaketa eta erailketak hasi ziren. Hurrengo 8 urteetan 1 milioi baino gehiago hil zituzten. 60. hamarkadan, Gibraltar uhartean, Inperio Britaniarrak Gibraltar uharteari edo arkaitzari gobernu autonomoa onartu zion martxan jarritako konstituzio berria zela eta. Maiatzak 30ko titularren txanda. Goazen. 2018ko zordunen zerrendaren arabera, 580 pertsona eta enpresa 270 milioi euro zor dizkiote Nafarroari. Arrazoi pertsonala argudiatuta, Iriartek UPN alderdiko parlamentaria izateari utziko dio. Haren ordez, Mariano Herrero sartuko da. Bestalde, Nafarroako gobernuak salerosketaren biktima diren emakumeentzako baliabideak diruz lagundu ditu. Itxaropen gune elkartearekin sinatutako hitzarmen baten bidez edo bitartez eta 20.000 eurorekin tartean, aldi bateko harrera eta ostatua erraztuko dizkie emakume hauei. Izkutupeko ostatua eskaintzen zituzten 107 turismo apartamento berri legaztatu dira gure erkidegoan, Nafarroan. Momentu hauetan, 685 turismo etxebizitza aktibo daude. Onartu berri diren hondakin eta fiskalitate lege proiektu berri bateri esker, 2020 urtetik aurrera Nafarroan plastikoaren erabilera debekatuko da. Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiako edo estatuko aurrekontu orokorretan egindako zuzenketek Nafarroarentzako aurreikusiak zituzten inbertsioak atzera bota egin dira. Aitor Esteban diputatuaren arabera, UPN alderdiak halakorik negoziatzea eragotzi du.
gaurko egunkarietako azalak birpasatuko ditugu eta egunero egiten dugun bezalaxe, Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusi hau ipini dute. 580 berankorrek 270 milioi euro baino gehiago zor diote Nafarroari. Beherago azaleko argazkiak Belgikako Lieja hirian atzo gertatutakoari erreferentzia egiten dio. Azpian hurrengoa irakurri daiteke. Erailketa terrorista hirukoitza Liejan. Diario de Noticias ikusiko dugu orain. Lerroburu nagusian, 580 berakorrek foru ogasuna 270 milioiekin zorduntzen dute. Bekaldean hurrengo titularra horiz nabarmendu dute. Kamioiek ez dute A15 autobidean bidesaririk ordainduko belateko obrak irauten duten bitartean. Ea zer daukagu gara egunkarian. Lerroburu nagusi hau jarri dute. Torrak goberna aldatzen du esku hartzearekin bukatzeko. Azaleko irudiak beken ikusgai dagoen 3 dimentsioko tresnak sortzeko gailu bat erakusten du. Titularrak halaxe dio. 3 dimentsioko teknologia begirada guztien erdigunean. Komunikabide euskaldunekin amaitu edo jarraituko dugu eta lehendabizi berri egunkarian ageri dena ikusiko dugu. Azaleko argazkiak hurrengo izenburua du. 155 kentzeko kontseilari preso eta erbesteratuak aldatu ditu Kintorrak. Beherago titular hau irakurri daiteke. Zentsura mozioaren ostean bozez hitz egitea eskaini du Sánchezek. Eta eskuinean zutabe bat ageri da hurrengo edukiekin. Arian atalean, Trumpek metxa piztuko ote duen esperoan. Horren azpian euskal presoei begirako premiazko neurriak zerrendatu dituzte. Beherago, Ana Beltranen familiako upategiak 928.000 euro zor dizkio Nafarroari. Eta kirolari dagokionez, 5 eguneko atsedena final erdien aurretik. Oraindik beste atal bat dago kultura arloan, gizarteari begira jartzeko zulo bat izenburua daramana. Azalei amaiera barkatu emateko Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Goian ezkerrean, Patxi Mendiburu Herriberan D eredua jartzeari buruz hurrengoa dio. Inmigranteak eta gutxituak kentzen dituzu eta guaiekin geratzen zara. Eskuinean beste eduki hau daukagu. 500 euroko isuna bizikletan mozkor ibiltzeagatik. Beherago ezkerrean, etaren amaieran biktimak memoria eta espetxe politikaz mintzatu da Barkos. Eta amaitzeko, alternatiben herria ospatzeko espazio publikoak utziko dizkie udalak. Goazen orain gaurko eta aste honetako agenda ezagutzera. Igandera arte, Donibane auzoko 21 taberna eta jatetxe ezberdinetan, pintxoaren 9. astea ospatuko da. Pintxo bakoitzak 1,50 euro balio du. Ekainaren 15 arte planetarioan, Ezkaba 1918-2018 erakusketa eskainiko da. Sarrera librea da eta Ezkaba mendiaren San Cristobal gotorlekuan gauzatu edo eman zen espetxeari buruzkoa da. Igandera arte Gaztelu enparantzan liburuaren 17. azoka edo feria ospatuko da. Gaur arratsaldeko 6:30 Zitadelan jostaketan programan jarraitu egingo du euskarazko beste ikuskizun batekin. Umeei zuzendutakoa da eta Astokillo Zirkus izenburua du, doakoa. Eta amaitzeko gaur arratsaldeko 8:00 Zaldiko Maldiko elkartean liburu aurkezpen bat euskeraz, beltzak, juduak eta beste euskaldun batzuk. Sarrera librea da.
Zerua lainotsu agertuko da, tarteka oso lainotsu, zaparra da, txiki ertaina botako ditu, zenbait tokitan trumultsuak izan daitezke. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean ipar osagaitik ahul finkatuz joango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Ostegunean zerua tarteka lainotsu egongo da, zaparra da, txikiren bat bota dezake zenbait tokitan ertaina eta trumultsuan, probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren partean. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, mendebal osagaian nagusituz. Eguerditik aurrera ipar osagaitik finkatu eta ahul ibiliko da tarteka bizi. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi igoko dira. Aurrera egingo dugu Iruin herriko albisteak birpasatuz. Eguesibarren, ekainaren 3an bizikletaren eguna ospatuko da. 18. edizioa da eta ibilbidea udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Bestalde, ekainaren 26, 27 eta 28an Sarrigurenen, Uarten eta Tarrabian 3 dantz jaialdia gauzatuko da eta uran parte hartzeko izena eman behar da. Horretarako, izen emate hori gauzatzeko, ekainaren 1 azkenengo egune izango da. 2 sari banatuko dituen lehiaketa edo txapelketa da. Lehendabiziko saria 1000 eurokoa da eta bigarrena 500koa. Etxauri ikusiko dugu orain. Ekainaren 10ean, Etxauribarko lehendabiziko gereziaren feria edo azoka ospatuko da. Nekazal elikagaien azoka izanen da eta horregatik bertako produktuak izanen dira salgai. Zozketak, jarduera eta ekitaldi ezberdinak egongo dira goiz osoan zehar. Honekin batera, gereziz eginiko pintxoak eskainiko dira, herriko tabernetan eta postre lehiaketa bat egingo da. Etxauri alde batera utziko dugu eta Galarko zendearekin jarraituko dugu. Maiatza eta ekainean Galarko zendean izango diren jarduerak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Eskaintza zabala da. Irakurketa kluba, marrazketa ikastaroak, euskararen eguna edota txirrindula lasterketa, besteak beste. Ekainaren 1ean eta 2an aste honetan Galarko zendearen eguna ospatuko da. Egitaraua anitza da, gustu eta adin guztiei zuzenduta baitago eta udalaren webgunean zintzilikatu da edonork kontsultatzeko. Udalak bizitza kalitatea hobetzeko, garatzeko eta babesteko proiektuak eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia egin du. Eskaerak ekainaren 20 arte bidali edo igorri daitezke. Nazioarteko kooperazioko sentsibilizazio eta hezkuntza programak Galarko zendean gauzatzeko diru laguntzak ere eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20 arte aurkeztu daitezke. Ekainaren 20tik irailaren 5era arte, goizean eta arratsaldean 3 eta 12 urte bitarteko umeentzat edo aurrentzat hiri kanpaldiak izango dira. Izen ematepea ekainaren 13an bukatuko da. Amaitzeko, goazen Iruñeko berriekin. Iruñeko udalak, hiriko historiaren gaineko liburu bat argitaratu du gai honen inguruan euskeraz sortu duen lehendabizikoa dena. 32 historialari eta ikertzaile aditu hartu dute parte ekimenean eta Iruñeko historia hiriaren ibilbidea historian barna izenburua du. Iruñeko udaltzaingoak 59 urteko pertsona bat atxilotu du Iturrama auzoan iruzur delitu bat dela eta. Kalean gama altuko mugikorrak erakusten zituen gero hauek saltzeko, baina kasaren barne zijoana beira zatiak ziren eta ez telefonoa. Amaiur ikastolako komunen zahar berritzerako obrak esleitu egin dira. Berriztatze lanak San Ferminen ostean hasiko dira eta datorren ikasturteko hasierarako amaitutak egotea aurreikusten da. 2017 urtean udalaren gastuak 2% igo ziren, hots 183,6 diru sarrerak 182,4 ziren bitartean.
5 milioi euroko superabit batekin. Bi kamioi gidari behar dira Iruñan, lan arriskuen prebentzion ikastaro egin izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sanbe@sanbe.es helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulazio eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sagrario.angiano@asaudicom.com helbidera, erreferentzia eginez, kamarero-kamarera. Zurgindegi metaliko tailerrerako arduraduna behar da Iruñan, soldatzaile ikastaroa egin izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali fundación@elkarte.org helbidera. 133ko ezgaitasuna duten 5 garbitzaile behar dira Iruñan, urte bat baino gutxiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali n@irabia.izaga.org helbidera. Gaia jarriz, personal limpieza discapacidad. 2 dendako saltzaile behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali idoia.demiguel@kukuxumusu.com helbidera. Gaia jarriz, dependientes. Indiar sukaldaritzan espezializatuta dagoen persona bat behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Erreferentzia eginez, cocinera komedia india. Iturgina behar da Iruñan, 1 eta 3 urte arteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Gaia, fontanero. Etxeko lanetan aritzeko langile behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Kurrikuluna bidali muchfl7@hotmail.com. Gaia, empleada hogar. Sukaldaria behar da Iruñaldean, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali 2017 personal 2017@gmail.com helbidera. 2 elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate edo elektronika ikasketak eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selitel@ja.com helbidera. Kontabilitatean aritzeko langilea behar da Noainen, aden lizentziatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Erreferentzia eginez, kontable. Euskara dakiten 2 seguritate zaintzaile behar dira Iruñan, DBH titulua eta elkarrizketa mailako euskera ahalmena eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagirre@grupojep.es helbidera. Montaketa elektrikorako langilea behar da Iruñaldean, elektrizitate ikasketa baloratuko dira, ordezkatze kontratu izanen da. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Erosketa departamentuko administraria behar da Iruñan, ade edo antzeko ikasketak eskatzen dira, enpresaren aldeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali beatriz.cantero@nortempo.com helbidera. Gaia, administratibo compras. Harrera lanetarako administraria behar da Iruñan, administraitzako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jpradal@yahoo.es helbidera. Erreferentzia eginez, administrativa recepcionista. Ezgaitasuna dutenei igeriketa ikastaroak emateko monitorea behar da Iruñan, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali etxabakoiz@etxabakoiz.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jesusberriozar@gmail.com helbidera. 2 auto mekaniko behar dira Iruñan, mekanika erdi edo goi mailak eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali talleresjuaristi@hotmail.com helbidera. Gaia, mekaniko. Italierako irakaslea behar da Iruñan, filologia ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali profesoresdeidiomasbi@gmail.com helbidera. Produkzioan aritzeko 2 langile behar dira Iruñan, fabrikazio arloko goi maila eskatzen da, 2 hilabeteko kontratu eginen zaio.
kurrikuluna bidali irma.elizondo@apetip.com helbidera. Supermerkaturako langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali caterina.moral@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri Donestebe.